Hor ikusten duzue, hiri handi honek duen ardatz nagusia, Bizkarrezurra Bilboko erreka ikusten ari zarete zuzeneko irudia, eta alboetan jendearen joan etorriak gora eta bera, baina joan etorriak laizter geldituko dira eta zerura begira egongo gora su artifizialek ikusteko. Gabon Euskal Herria, Gabon! Egua estena gaur, Gabon, Claudio, asteazkena gaur, aste nagusi aurrera doa, eta zuak ikusteko datuko gara, Italiako suak gaur eta batez be, ze ondo inguratuta egongo garen Bilboko alkate jauna, Juan Maria Urruto gurekin, eta aste nagusiko pregoilari honi, zenbeita eta txipinera, haino aurreko lagurekin, geratu zeuek be, astera goaz. Suetxearen traka ikusten ari zaretena, atzoko lehiakideak Madrildik etorri ziren, jakin handia sortu zuten, hauek badakite zer den hemen irabaztea, baina ikusi beharko da, zeren hauek laugarrenak gaur bosgarren lehiakideak, eta ikusiko da atzo komentatu zena, batez ere traka, gustatu zitzaion jendeari. Bezu oso politak izan ziren, oso gustora ikusi genituen, ia zer gertatzen den gaur, besteak beste, gogoratuko duzue besteak beste aurreko urtean, 2025ean, egon zela, akats tekniko txiki bat izan zen, zuak hasi, ilunpean geratu zen, gero 15 minutu eta traka zora horri eskaini zuten, lan hori egin zutelako, eta ia seguru arantza kentzera datazela Italiakoak, eta, zoragarria izango da, seguru euren ikuskizuna ikustea. Laster izango da, badakizue, martardietan izango da, orain gure reportariak agurtzeko, eguneroko momentua, Eleder, bertsoak gaur protagonista eta bertso bazkarian egon zara. Bertso bazkarian, Claudio, horixe da gaur Santiago plazan alde zaharrean aste nagusiko eta urtero egiten den bertso bazkari horretan. Maialen Arzalluz eta Metxe Arzalluz egindako bertso saio hori izan da, eta bazkari batekin ere, beraz, jendearekin hitz egiten ibili gara bertxotan, zerbait ikasi dugu eta bertsoren bat ere bota dugu, gero xego ikusiko duguna. Hori da bizitzaren helburua be bai, zer berria ikasti egunero. Sandra, nondik ibili zara, Gabon, Sandra Biluz? Gabon ekipo bat, gaur areatzatik ibili naiz, bosgarren egun honetan asko gozatzen, herri kirolen erakustaldian, gainera gaur emakumeak izan ditugu protagonista, beraz, giro ederrean egon gara. Giro ederra orain daukaguna, ez du bero larregirik egiten, oso temperatura, bai, haizea eta giro bikaina gaur, ohikoa den, esango nuke, ekitaldi gozo batean, emozioz betetakoa, Marijaia bera egon da, basurtoko ospitalean, ez bakarri Marijaia. Zirkoko artistak ere egon dira bertan, ez da? Zer garrantzitsua, Jaian egon ezin direnei bizita hori egin, zenbat eskertzen duten gainera, eta batez umetxuek eta ez da, jaia bertara eraman, Marijaia ikusi, eta argazkitxoak atera. Bai, segun unkigarria izaten dena hau, kontateko digute, eurek alkate jauna gurekin, Juan Maria Burto, alkate jauna ze moduz? Gabon, momentuz behintzat oso ondo eta aste nagusia disfrutatzen. Izaten da hau une politzenotako bat? Bai, behitu, une nahiko berezia da. Askotan beti diogu aste nagusian bakoitzak gai garela aurkitzeko geure lekua aste nagusian. Bazter desberdinetan geurea hautatzeko gai gara. Baina jende batzuk ezin dute bere aste nagusia disfrutatu edo aste nagusira etorri. Eta hori gertatzen danean gu aste nagusia eroaten diegu. Kasu honetan ospitalera gaixorik dauzenei aukera eman aste nagusia disfrutatzeko. Eta batez ere han dauzen umeentzako momentu oso berezia eta esango nuke oso polita. Polita eta unkigarria. Esango genuke 2026ko aste nagusia Juan Maria Burtorentzat emozioaren aste nagusia izan dela. Alkate jauna, zenbat aldiz, galdetzera joan zenbat aldiz negar egin duzun, batzuk ikusi ditugu. Bai. Malkoak atera dira eta hori hona da, emozioz betetako malkoak izan direlako. Bai. Baina momentu batean ja nik badakit, ez dakit, jende guztiari agur esaten, egunero agur esaten egon zarela, ez dakit hori nola daramazun, edo egokia edo erosoa ote den,
Bueno, bizitza emozioz eginda dago, eta, bueno, negar egitea emozio bat da. Oriona da. Eta neure, niri zait inporta, ateratzen zait, emozio hori, momentu berezietan, eta malko horiek, postasun malkoak dire. Holantze adierazten behar dut, segatxik irteten dire malko horiek, ez da. Baina bai, askotan badirudi egunero nagoela agurra esaten, eta, oraindik faltatzen da ia urte bat, ez da, agurre esateko, helduko da momentu hori, baina oso polita izaten ari da, momentu hori baita ere, jende guztia nahi du alkatea gaz egotea momentu berezi horietan, eta neutzako oso polita. Iragarri zelako 2015-tik eta 2027ko hautagaitza horretan etzarela egongo 12 urteko zikloa izango da. Zenbat aldatu dan, hiria 12 urtetan, zenbat aldatu dan mundua 12 urtetan. Zenbat erronka dauden egiteko, eta segurazki eskerrona izango da bai, orain jasotzen ari garana, zeuk, herritarrak zeuri bai, gertatzen da, ez da, agurra iragartzen da, batzutan ez dakigulako azkena da, baina iragartzen da nien. Hori bakoitzaren iritzia izan behar da, ez da, baina nik uste dut lan polita egin dugula geure hiria hobetzeko. Baitu askotan, Bilboko eraldaketei buruz, hitz egiten da iraganean. Bilboko eraldaketa izan zen, ez dakizer, eta nik saiatzen az ezaten Bilboko eraldaketa jarraitu egiten duela. Horrezagatik dinot, Bilbok badituela oraina eta baita ere etorkizuna. Eta orain eta etorkizun horretan proiektu asko dauz oraindik egiteko, hasike lana utziko da hurrengoentzako baita ere. Eta aste nagusiaren etorkizuna nola ikusten du Aburto? Oso polita. Baina nola? Zeren, lehenengo egunean gogoratzen duzu, txupinazoaren egunean galdetu nizun. Zein da arro egoteko edo zupozik egoteko eta zuk esan zenuen, nik uste dut bilbotar guztiok eta kanpoko jendeak ere lortu dugula aste nagusia herrikoi bat oso ondo hobetuz joan da. Baina orain etorkizunaz ari zarela. Nola ikusten duzu zer erronka, zer da hobetu behar dena aste nagusi onena izateko? Jarraitu behar dugu aste nagusi inklusiboa izaten guztiontzako. Gaur aipatu dugu ospitalekoa, baina guztiontzako aste nagusi izan behar da. Umeentzako batez ere, umeak egongo dira, ez da izango dira gure etorkizuna baita ere. Eta nik, hor daukat arantzatxo bat, txiki bat, eta hori da txupin garbi bat eukitzea. Ez dugu lortu, oraindik, nik esango nuke ez dugu lortu bakarrik, txarrera doala, eta hor daukagu erronka bat. Guztion artean, ez dakit zer egin behar dugu, baina guztion artean saiatu behar gara txupin garbi bat izaten, eta hor uste du daukagula erronka polita. Hiri garbia mantentzen bai, esaten gabiltz, egunero, ez egintasun lortzen den da ze garbi dagoen goizetik, zenbat jende lan egiten, bagabiltzetan oka aipatzen, zenbat jende dagoen lan egiten, zenbat jende dagoen, guzaintzen bai, zelan manejatzen da milioi bat pertsonako hiri bat jaietan? 600 pertsona baino gehiago dauz lan egiten, hiria garbi egoteko. Baina aste nagusirako, hartu ditugu 200 pertsona baino gehiago, hiria hain garbi egoteko goiz guztietan. Askotan, badirudi, egia ez dala, ordu batzuk lehenago, egon dala izugarrizko festa, dana zikina, zenaiko zikina gara, eta nik horrezagatik dinok beti Bilboko erronka ez dala gero eta gehiago garbitzea, baizik eta gero eta gutxiago zikintzea. Jendea, milioi bat pertsona, jende asko da, baina esango genuke aste nagusiak duen ekitaldirik jendetsuena hauze dela, su artifizialak direla. 1.000 pertsona inguru, elkartzen delako, bataz beste, hemen gauero, garrantzi handiko ekitaldia da. Nola bizi du alkateak momentu hori, nola ikusten du, esate baterako gaurko edo aurtengo lehiaketa, nondik ikusten dituzuak? Gauren bat baita ere etxetik, ETB-ren bidez. Askotan, atxeden apurt bat behar dugu eta etxetik ikustea ez da momentu txarra. Baina kanpoan nagoenean, gogorregi albotik ikusten dut edo nagoen lekutik. Momentu, zuk esan duzun, momentu oso polita da.
nik esango nuke bilbotar guztiok gaudela egunero zerura begiratzen geure zu artifizialak ikusteko. Así que, bai, klasiko bat da, gure Bilboko aste nagusian, eta urtero saiatzen gara lehiaketa hori gero eta hobeago izaten. Esan duzu alkate Bilbon bakoitzak bere giroa lortzen duela eta aukeratzen duela eta gainera badagoela. Da Bilbok eskaintzen du hori, bakoitza bere eroso dagoen girotek ibiltzeko aukera. Izango da erronketako bat, Bilbo euskaldun hori mantentzie be bai, esan duguna, 10 urtetan zelan aldatu dan gizartea be bai, badaukagu erronketako bat, guretzat gu geu esate baterako, alkate zarenetik, euskal kazetari moduen guk be, elkarrizketa hau zuzenean egin dezakegu. Garrantzitsua da guretzat be bai, Bilbo euskaldun hori ikustaraztea be bai eta ikusgarri egitea. Bai, Bilbo nik esango nuke hiri euskalduna dela, euskara dara gure hizkuntza, euskara da baita ere geure ondarea, euskarak erakusten du geure nortasuna, euskara guztiona da, eta euskara guztion artean, egin behar dugu euskara den presentzia gero eta gehiago Bilboko kaleetan, Bilboko bizitzan izatea. Eta horrezetarako danok gara, edo danok daukagu geure ardurea hori egiteko. Eta gu, udaletxetik saiatzen gara hori egiten. Hiri garbiago bat edo festa garbiagoak, euskaldunagoak, Bilbo euskaldun bat euskaraz bizi duena. Beste erronka batzuk daude, eta aipatu behar dira, segurtasuna esate baterako. Eta batez ere, jarrera matxistak edo eraso sexista matxistak, homofoboak, arrazistak, dauden zera. Nik badakit alkatearentzat, ez bakarrik alkatearentzat, baina aburtorentzat hori ere kezka bat dela. Nola dago egoera, aurtengo jaietan, zenolako balorazioa egiten duzun, eta aurrera begira zer egin behar den, horiek ez da bat ere izateko. Hau da, hori guztia ekiditzeko, ez izateko. Osea, hau da, jai seguru batzuk emakumeentzat, jai seguru batzuk egitzeko. Zer egin behar da? Baitu, lehenik eta behin oso importantea da gaur hemen eteben egin duguna. Egon gara, aste nagusiari buruz berbaitzen. Eta hainbeste gauza politi buruz berbaitzen. Baina askotan, nik egunero egiten ditut deklarazio batzuk, gaur adibidez, atzo, txikigunera etorri gara, ez dakiz zer, alkate oso ondo, eta zenbat eritu egon dire, azkenean, lehenengo komunikabideen baita ere, lehenengo preokupazioa edo da, zer gertatu da. Eta, guk saiatzen gara, esanez, gauza polita asko dagoela, baina, badakigu, eta horretaz egiten dugu berba, segurtasuna bilbotarron lehen preokupazioa dela, eta geurea lehentasuna esango nuke. Zer egin horrezetarako? Baitu, guk kaleetan ipintzen gara, daukagun polizia guztia. Polizia uniformeagaz eta polizia uniforme barik. Azkenean poliziak ez dira inoren arerioak. Poliziak bermatzen dute geure segurtasuna. Eta nik uste dut beraien lana geutzako oso importantea da. Naiz eta hori esan, ezin du geuki bazter bakoitzean polizia bat segurtasuna bermatzeko. Horregatik baita ere, importantea da, guztion jarrera, denuntziak egiteko, zeozer ikusten badugu salaketa hori egiteko, eta guztion artean lortu behar dugu. Guk badakigu eskumena geurea dela, eta lana geurea dela, baina guztion artean lortu behar dugu hiri seguragoa eukitzea. Eta baita ere, eraso sexista barik hirian. Eta hor daukagu erronka bat. Horregatik saiatzen ari gara baita ere, sensibilizazioagaz edo sensibilizazio bitartez, ia lortzen dugun pertsona guztiak barneratzea eraso sexiste barik bizi behar garela. Eta eremu horretan edo arlo horretan, aurten egin dugu gauza nahiko berezi bat. Eta izan da formazioa. Uste dut izan direla 125 pertsona, 125 eragile desberdinak, eta eragile desberdinak aipatzen dudanean, egiten dut berba, autobus gidari buruz, ostalaritza lan egiten duten buruz, jende desberdinak.
guztiok arduratu behar, edo guztiok barneratu behar dara formazio hori gai izateko, zalaketa bat egiteko, edo olako eraso sexista baten aurrean bagaude jakiteko zer egin. Eta esango dugu honena dela, dagoen giroa, alere, iria. Bai, nola dagoen giro zoragarria, iazki, daukagun iria da... Ze ondo pasatzen dugun, da ze erreron egiten duen Bilbo guztiei, esan, Aburto jauna, alkate jaunari, lantalde ezberdinak egon gara hemen, urte askotan zehar, eta danon partetik, eskarrak emoteko alkateari, esatigate. Eskarrik asko. Oso atxegina izan dalako beti, alkate zurekin egotie, eta esan duguna, guretzat barritasuna izan zen bai, alkate euskaldun batekin aurrez aurre egoteko aukera, eta asko eskertzen dugu, aukera hori bai. Neutzako be, Claudio, Iazki, zuokin hemen izatea, urtero izan da izugarrizko plazerra, eta beti, neure bihotzean beti ukiko duzue lekutxue. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Mila esker, Juan Mari. Eskerrik asko. Alkate jauna, badatoz, onintza da inoa bentzuten, euren txanda dalako. Horrik, usten ditut, ja, ezta? Autoridadeak, badatoz, eren, alkate bador, hainbeste autoridade batzuk. Sandra, non zaude? Ze giro, konta iguzu. Gabon, gaur, udaletxeko zubian nago giro ederra topatu dugu egunean zehar ere izan ere. Gaurtik hasita eta zapatura arte larun batera arte eguerdiko amabitan Arriagako plazan herri kirolak izango ditugulako, gaur emakumeak izan dira protagonista, emakumeen eguna izan da, eta ni hortik ibili naiz, hori bai kanpotik ikusten ze momentuz, enaz atrebidu, enaz ausartu probatzen. Gaur, emakumeek hartu dute Arriaga plaza. Bihotza bete-bete egin dakau eta, posik. Arriaga espien ibiltea hori bat da, orduen horreri emon beharko dugu dekogun guztie. Gozatuko dugu eta jendik gozatzen duen gurekin batera. Medikanpotik errez-erreza zaikusten. Oso horra. Zano gatsa da, teknik handiedeko eta ordu asko eskatzen. Oso zaila. Erreza ez da erreza. Eta gaurko beroagaz gitxiau. Bai, montajetik hasita desmontau arte jenti egoten da begire eta harridura arpegi batzu bai. Ez dut frogatu eta mentik oso ondo zenien eserita, bainoiek horre guzkipean eta ostras. Probatu indozu inoz? Betxo, nik deneta ekin dut bizitza hontan aizkorarena ez. Nire oinak maite ditut. Ez. Eta ez dut nahi. Sakoa asko pisatzen du, egurra, ni ez naiz animatzen behintzen. Gure gustako jazten, Gero probatzeko aukera izango zuen. Agian. Lehen hau txakolin bat hartu beharko da. Lehen hau txakolin txu bat hartu beharko dala. Bai. Bazuzaneko irudia 10:17 minutu, zuak ikusteko gogoz eta gu eurekin hitz egiteko gogoz onintzen beita 2026ko aste nagusiko pregoilaria eta ino aurrejolatxu pinera. Aste zeinak izango dira jendazkorentzat 2026ko aste nagusiko egunak, bai ez zuentzat. Zer moduz doa? Bai, oso ondo. Bai, super ondo, bai. Da, jendeak egiten digun harrera, konparsek zelan zaintzen gaituzten da nekea inevitablea da, baina hau da benetan zoragarria da. Claro, momentu bat aukeratzekotan asko egongo dira. Nik esango nuke guztiontzat unkigarria oso izan zela txupinazoaren momentua. Esango genuke, zuentzat ere izango da klimaks moduko bat, ez? Bai, txupinazo baino lehen egon zen tarte bat, junginela bekaren lokalera igo ginen holan guet lehen jeitzi ziren Francis eta Olatzek, eta gero beratzetik guk horri izan zen bebai geistea eta ikustea zenide guztia, konpartza guztia kor zubian San Antonen, izan zen brutal, pero brutal. Zuek bertan bizita, gainera, hirurok, onintzen sentitzen zen, dinot, Klaudiok esan dagoena, baina telebistatik bedanoko ipurdiarekin, dinot, transmititzen zala, Bai, itzela, momentu hori itzela da, ez? Balkoiko atea irekitzen duten momentu hori da izugarria. Baina egia da, lehenagotik ere unkituta zatozela San Antonen konpartzek itxaroten zaituzte, laguntzen dizute Arriagara arte, eta bidea zoragarria da, eta gero ja Arriagan, balkoiko atea irekitzen denean, bertigoa, panikoa, zoriona, uste dut sentimendu asko nahazten zirela, oroitzapenak, jendea, gauza asko. Aitxitxe hor zegoen?
Akite Ainoaren gurasoak. Jente pilo bat eraman genuen balkoira. Eta jaso genuen danok, eta eskerron hori esaten gabiltzena, oso ere ezberdinan ulertu daiteke hiri hau, baina euskalduntasunetik ulertu daiteke hiri hau bebai, eta bertakoak izan da, aldarrikatu behar dugu, eskubide unibertsal bat dana, gure hizkuntzan hitz egitea, euskalduna izatea, ze ikusgarritasun horreri, honintza gauza asko, eta pregoiari buruz danok asko hitz egin dugu, baina eskerrona, azaltzeko modue gure aldetik bebai, garanari, ezta? Eta zeman lan egiten dugun horrela izan daiten gure herria bebai. Nik, hasieratik neukan argi pregoiak euskaraz izan behar zuela niretzako naturala eta normala hori da, eta Bilbo ulertzeko daukadan modua hori da. Baina uste dut adibidez, Ainoaren kasuan, edo ez dakit, inguruan izan dituen konpartzakideen kasuan, inorrez zela harritu ez, gehienek espero zutela, eta naturaltasun eta ohore handiz bizi izan zutela pregoi hori euskaraz izatea azkenean Bilboren parte delako, gure parte delako, eta nire kasuan nik egin dudan ibilbidea batez ere euskaraz izan da, eta ez leuke zentzurik izango balkoian ez izatea ni. Konpartsek duten garrantzia Bilboko aste nagusian, ez dakit, aste nagusia ezagutzen ez baldin baduzue, jakin dezazuen, konpartsarik gabe ez dagoela aste nagusirik. 30 urtetan kaixon. Bai. 30 urtetan kaixon. Urtean, bai. Gainera familia, lehen komentatzen ari ginen, Amatxori Barroten egon zela, konpartseroak. Bai. Nola transmititu, hau da, aste nagusia hain jai herrikoia izan da, konpartsek egiten duten lana eta duten garrantzia nola saldu, nola helarazi ikusten ari den jendearen zate. Agian hau ezagutzen ez duten entzat. Egiten dugu lan urtero, osea, ez da bakarrik Bilboko jaietan, dekogu bebai San Juan, Santo Tomas, egiten dugu hainbeste gauzak, beti gaude hor, gero konpartza bakoitzean goaz gure auzora, eta hor egiten dugu auzoko jaiak, prestatzen dugu bebai inauterian auzoan. Osea, ez da bakarrik Bilboko jaiak, hor dekogu kristona. Osea, hasten gara inauteria eta gero prestatzen Bilboko jaiak, baina da urteko lan bat doainik, gainera. Eta jendeak ikusten duen gauza edo nabarmenena txosnak dira, baina txosnen atzean ere hainbat gauza daude, eta txosnetan ere, Bai, txosnen atzean dau Santo Tomas, bebai dau inauteriak, ze prestatzen dugu inauterian urtero. Eta Santo Tomas bebai Aldezarrekoa prestatzen dugu guk bebai. Eta auzolanean eta berdintasunetik eta hiriari beste buelta bat emoteko ezinbestekoak zarete. Zer da honena? Honintza, Marijaia ikusten egon gara, zeuek eta Marijaia egunero gauero ikusten, gaur argazki guk atzetik atara dugu, sekulako hilar egon dalako. Orduan, perdiz, jarri diogu, zenbat argazki, zer da honena? Ze maitasun jasotzen ari zareten? Ze politzea da hori? Brutala. Handia da, maitasuna handia da, gero egia da, momentu batzutan ez daukagula argazkitarako denborarik. Torban min ematen du, batzuei esan behar diezula ez momentu horretan, ona etorri garenean, ona etortzeko ordua daukazulako. Baina maitasuna handia da, eta gero egia da, konpartzetatik zabiltzanean eskertzen dute, joatea, txalotu egiten gaituzte, ez dugu egiten ez, Juan Bakarrik. Eta maitasuna sartzen gaituzte orduan. Egia esan hau, opari bat da, eta gero sentitzen zara gauza oso eder baten parte. Bertsolaritzak izan du garrantzia eta protagonismoa pregoian, dudik ez dago, bertxotan egin zuelako, dena ez, baina berak iragarrita, eta bertsoek garrantzia daukate aste nagusian, gaur esate baterako bertso bazkaria izan da eta bertan Eleder egon da. Eleder, zen moduz bertso bazkaria, kontakuzu? Bertso saio horretan ibili gara bai bazkari ordu biterdietan izan dela Santiago plazan Aldezarrean, eta hor ere, hainbeste pertsonekin ibili gara, praktiketan ere ikasten saiatuko gara bertsorik egiten gu, egia esan, nien aizain ainona horretan, baina, hainbeste pertsonekin ibili gara, bertsolaritza munduan ibilitakoak, eta baita ere, maitaleak, zer esan diguten? Hautxe da, kontatu digutena. Aste nagusian bertsolaritzak bere lekua du. Ordu biterdietatik aurrera Maialen eta Amets Arzaiusek bertsoei ekingo diote. Bertsotan aritzea eta bazkaltzea, hori bada plan bikaina. Giro
Giroa oso ederra, jente gehiago nahi izan da eta ez da lekurik egon. Urtero torten gara, edo behintzat alegintzen gara urtero torten. Ni naz bertsozalea, pregonera bera pesa eban, Bilbo Euskaldun bat berak ikusten da bela, eta hemen gauden gehien ope, beste horren beste desiatzen dugu eta nahi dugu. Hau da, bigarren urtea, eta jente berdinekin kontzidiu gara. Hori da gure tradizioa. Oso giro ona, hemen guztiz beteta dago, oso zalea naiz asko gustatzen zait, baina inoiz ez du lortu bertso bat egitea. Saiatu zara bertsorik egiten zu? Bueno, aurrela, ez ikasten, baina, bueno, idazten. Gaurko egunakin etorten naz, kanpotik, kostaldetik, ez daki zertuko diren munduko geopolitikarekin, edo euskalduntasunarekin, zertaz hitz egin badau, baina umore pixka bat behar dugu. Ambiente politxa da, giro politxa, beste gauza batzuk ere importantia die, baina bersogintza hau ezin da baztertu inoiz. Ez badugu gu mantentzen, zeinen mantenduko dago. Giro onarekin, inolako zalantzari gabe, badakigu ja festa dagoen lekuan bertsolariok azkeneko ginda jartzea besterik ez dugula egin behar, gu sartuko gara beraien olatuan eta ea elkarrekin surfeatzea lortzen dugu. Bi bazuek izango da, bere esentzia mantenduko du, baina izango da bi bazuek gehiago. Arratsalde pasa egingo dugu elkarrekin, arratsaldeko 3:00 hasi eta 7:00 arte, beraz inork arratsaldean zereginik ez baldin badauka, gu hortxe izango gara konpainia egiteko. Korapilloei emango diegu berriz ere tartea, hau da osasun mentalari. Brad Pittekin ari gara, baina oraindik ez dugu guztiz lotu, baina hor gabiltza, hor gabiltza. Barrebak galdetu diegu Maialen Ibi bazueki buruz, besteak beste berritasunekin datorrelako arratsaldeko 3:30 aurrera izango da. Makinetxu bidar honintza topatu gara hor. Bai. Santiago plazan egunero bertsolariak makinetxu bidar kantatutakoa zara. Askotan esan dugu, aititari omenaldi hori, baina Bizkaiko txapela jasten belenengo emakumea, zeu izan zara bebai, gozatu dugu zeugaz. Goize eguzkia ateratzen ikusi dugu, txosnetan? Askotan. Askotan. Eta posik eta arroa aitortzen dut. Askotan. Alda aurten? Aurten... Hori kendu alda ez? Orduen horrekin alda kendu? Bai, hau kendu leike. Bai, gero kalera jum. Kamuflatuta, kamuflatuta nonbait. Kontu eda... Gure arropagekin. Kamuflatuta. Baina gero, urrengo egunean, etxera joateko orduan... Osa, Diana zuentzat goizeko 10:00 izaten da. Goizeko 10:00 ja, noak txupina botatzen du harriagan. Bai, eta zuekan. Eta eguna hasten da orduan, pizkat lehenago orduan, egun sentiaren aletik ikusteko, etxera joateko ordua da gu jeikitzen garen ordua. Gutxi gora bera. Bilbo eta bertsoak, apurtxu bete esan zen nuelako de bai, zema lan egin, saga batetik gatoz esan dugu, atxitxena bai atxitxe bakarrik ez, atxitxe osabat, lenguzinez emazarien, danok lanien. Asko, baina, bueno... Bilborekin lotura hori bai. Bai, Bilborekin lotura hori, gure atxitxek hemen irabazi zituelako Gerraosteko lehenengo txapelak, baina batez be Bilbo izan delako lehenengo hiriburua Euskal Herrian, Aste Nagusian egunero saioak izan dituena, kriston esfortzua egin da, eta hori, gu kantatzera etorri garen beita eta rock, baina jende askok egin duen lanari esker izan da, eta, uste dut eskertzekoa dela, ez? Bai euskera eta bai bertsoa Bilboren erdigunera ekarri duen jende guzti hori. Eta, oraindik Aste Nagusian bertso saio asko egoten dira, ja ez Santiagokoak bakarrik, konpartzetan badaude ja urtero mantentzen diren bertso saio piloa, Mamikin egiten zen emakumeena, Kranban egiten da ostegunetan, astelenetan dago Trikipoteoa, zara, Kaskagorrin egiten dute gaztena, da ederra ikustea zeleku daukan bertsoak Aste Nagusian, eta hori da, konpartzei eta jende askoren lanari esker noski. Zu artifizialak Di Mateo, italiarrak. Entzun dugu. Ordu bera, zebekaz berretan orduen. Bai, Sandra, zemuz, segiro, aurrera. Kaixo gabon, lehenengoa entzun dugu Maialen gogoz, ikusteko gaurko zuak Italiatik datozela? Oso gogoz. Egunero, gauero, tortzen zara marekin, esan diazu lehen pixkat, ez? Bai, ia gau guztietan, bai. Bueno, zuak badira pixkat trantzizioa, ja gau hasiko da, gaur ze plan? Gaur plan motza, gaur eguneko plana egin dugu, arratsaldez etorri gara euskal dantzak ikusi, bokata txosnetan eta zuak eta etxera. Parrandaren bat botoko zu seguro, Aste Nagusian. Bai, atxokoa eta barikukoa eta zapatukoa. Oso ondo, joaten zara hor pixkat, ekilibria bilatzen, hori gabilatzen. Oso ondo, hementik ikusiko ditu gaurko zuak, osatzera, beste gaur batez. Oso ondo, ederto. Nik, pregoilariak makila du, gainera bere izenarekin, ardezak edo niretzat horrea, Eta makila honek duen, ez dakit sekretua erakutze dezake. Bai. Begira zer daukan agintea
bai, irudikatzen duen makila honek. Wow! Hau zen normala izaten da. A ber, berez, dena daukagu romantizatuta gaur egun, baina aginte makila agintariarentzat arma zen bere horretan. Orduan horrek baino zera lantzantzeko puntaketa izaten zituzten aginte makilek. Osa, berez aginte makila da agintariaren arma. Zuak ikusi dituzue, honetan egunetan? Gutxi. Aukerarik ez dagoen. Gaur, lasai ikusiko ditugu. Lehenengo gauean, hortik, Bai, kaletik. Algaratik ikusi. Baina beste egunetan sobre la marcha. Makila, mesedez, pregoilariaren zat, berarena da, eta agintea eta makila, bera. Guk ez dugu arma erabili oraindik, formal gabiltza. Gaueko amarterdiak gu bidapen egin, txupinera eta pregoilariari geurekin zuek ikusteko gore bat izango da guretzat, eta etxeko entzatu bai, bueltan ikusiko gora, orain zuekin gozatuko dugu, Di Matteo Napolitik.
Vamos a otro sitio. Estoy tapando al chaval. Hostia, no es esto. ¿Qué pasa?
etxeak ja dagoeneko iazko arantza kendu dute. Eta bolbora guztia erretzeko aukera izan dute, badakizue iaz izan zuten arazo tekniko hori eta bere osotasunean era normalean ezin izan zuten. Aurten bai, aurten ederto gustora eman dituzte. 1800 eta 60an bentsat datu bezala Garibaldi Napolin sartu zenean hauek etxe honek bota zituen suziriak. Eta gure pregoilari eta Txupinera Andreari be, eurek, gure partetik, hau zeuentzat izan da. Bai. Zeuentzat ekarri ditugu. Eskerrik asko. Garibaldi suerte biziala, zeuentzat. Eskerrik asko. Suerte bizialei ez diegu punturik emango, besteak beste hauek aste nagusiari buruz dakitelako. Aste nagusiari, ze puntuazio. Emango dio. 10 bat. 10 bat. Amaika. Ezein da batu? Beti hobetu leike, baina hau izugarria. Ni baiz naiz bilbotarra, 100. No! Ainoa da nintza falta da, asteazkena gaur esan dugu, domekar arte falta da, domekabe egun oso unkigarria izango dentzeko zaitugu barriro, hori izan Marijai eta agur esaten diogunien, oso ondo pasa. Berdin, eskerrik asko eta Aprobetxau. Segi jarraitzen eta esango dizuegu eredu zoragarrian zaretela guretzat. Eskerrik asko zuei. Eta eskertzen dugula, zuelako ereduak izatie Bilboko aste nagusian. Eskerrik asko! Eskerrik asko. Arro eta pozik gaude, zuekin egia da. Oso ondo bat! Eta oso ondo zer da, zenbat? 7 erdi. Gutxu zurra, bera, nire asko gustatu zait. 9,9 emango diet italiarrei. Hau bukatu da gaurkoz, biharren izango gara 10 galdera. Gabon danori eskerrik asko egotiarren. Gabon Euskal Herria!